Ni hori arrajatabla hartu non. Azkenin, hain vulnerable neun momentu hartan, azkenin eskutatik juntzitela, egunetik eguna gutxi jo jaten nun, jaten nuna geski sentitzen itzen, eta botak hain berra izeten nun. Ni kaletin joan, eta klaro, azkenin nik aldaketa fiziko bat eukinun, eta orduan ikuste ziren bakoitzen jende berriek esate ziten, ai garazti, flakaintzea, ze ondo, ze guapa zaude. Eta klaro, ni hori lehenutik baina etzi benezan. Orduan, nire buruk lotu zon, beto, flakai naiz, guapa honao, jendik onartu iten hau. Hola ez ebiu berdet. Osasun mentala, osasun orokorraren parte bezala, nolabait ere ongizatearekin dauka erlazioa, ez? Orain dela gutxira arte trastorno psikiatrikoekin zegoen oso lotuta osasun mentala, gaur egun askoz ere kontzepzio sozialago batetik ulertzen dugu osasun mentala, eta berriro ere egunerokotasuneko gauzekin oso lotutakoak, baina bestalde gertatzen da paradoja bat, eta da gero osasun mentalaren gestioa oso plano klinikora ari garela baztertzen. Badago termino bat osunda saltzen duela gaur egun gizarte mailako ondoez edo arazo oro aterabide kliniko batean hartatzeko prozesuari, ez? Deitzen dela medikalizazioa. Azken finean, ohituta gaude egunerokotasuneko giza bizitzako arazoak ulertzeko termino medikotan, hizkuntza mediko batekin ere azaltzeko, interbentzio mediko baten bitartez ere konpontzeko.